Ez uste man jendek esango du hemen berriz goen kaleko xatur. Bai. Guain ja ez, guain gutxi, urte asko txuk lan hain nula xatur bezala eta bai, bai, digane, bai. Xatur, simpatiko, bai, buixu bat, eta zeta. Baina zuzu baian abelintxo zea, ez da? Abelintxo, abelintxo. Abelintxo. Zuek hemen zenbat, zenbat txikite bintzen ingo zenuten? Jaitan, hazi amar terdila o maiketan hazi, txako lehinekin, ordu ja garten. Orduan, kantatu asko ditan lan zuen baian, asko, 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 asko. Nik bat ikasi dut? Kantatuko dugu elkarrekin? Ah, bueno. Bai? Itxasotik angato zenian, arraigabe etxera. Andre Santarra behaltzen gaitu, afaldu gabe hoera. Hoera joan da popia emon, hause betiko kontua. Olako andrakin ezkontzen dana, ez da makala tontua. Agustin, zuk Zumaiko Gabonetako korua zuzentzen dezu? 1944an sortu zen. Zumaiko bost gazte zauden Andasarreteko eritetxian. Eta kalian dabiltzala, okurritu zitzaioen, taberretan da kantatuta, taber diru pixka biltze zuen, opariak emateko gara. Eta zeinek kantatzen du gaur egun? Partaidetza libria da, eta orduan tortzen da nahi duna kantatzea. Zu bestela ere Beko plazako abes batza zuzentzen ibiltzen zera. Ez, ze honitza, labile betian esate, baina malako batean hasi nintzen, eta gaur arte, eta marra arte. Gure herri maite, pentsatzen dut zuk kanta asko nitzak idatzi duzu, eta honek inspiratuko zintula askotan, ez da? Nik uste dut azkenian zure leku horiek agertu iten diala erabatea edo bestea. Estadistika bat atea zuten, zenbat kantutan agertzen itxasu, aztan idatzitako zenbat kantutan, eta bai pilo bat aldiz agertzen da. Badakaz zuzu kanta ez dagoen bat Benito kantatzen duena itxasoari begira, bai, amengoian dago beste zuaitz hori, ez da? Horra ipatzen dut gure zuaitza landatu dugu amildegi muturrean, adarrak dauzka ertzetik aruntz sustraia berriz lurrean. Eta zuaitz hori zala, zuaitz txiki eta haul hori, baina itxasoaren aurrian, aize eta enbata guztien kontra hor, urtetan eusten ari dana, hori dala Euskal Herria. Bueno, eta guaindik hor dago. Hor dago, guaindik, eta pentsatzen dut urte askotan dago dala. Itxasoa eta errepidearen artean dagoen lurzatian bizinez ni. Itxasoa lurzatia atezan gutxi. Ondarra ondare aitza harri bitxi. Itxas gora jantzi eta itxas berak erantzi. Horrela da ez du inork erabaki. Ezer eskatu gabe, eskaini didazu, gaur ohea. Mendibularrak etze, purez baina gazi, bere maitalea.